Ibiltzaltzako zinan da. Ba, gutxi. Erderaz esaten bezala, sota kaballo rei. Hola, gehienok ibiltzeka. Zeku, bai, azkenean zukaldariak baina etxian, sota kaballo rei. Bai. Erresa dena itxeko eta... Hori da, bikotia ni esate, ni txorienekin doka suertia, sobrak hemenguak gero etxean ematen jut, eta gauza berezia probatzeko aukera izaten du. Baina bestela etxian gube sota kaballo rei. Bai, noizen behin politia da, ez? Landu eta izatea baino, gauza senzilloak gero oso goxoak die, bai. Baina, gaur, bitu hau, sekuler nuen nik txorienen, eta pasta 1000 eratara prestatu alda, eta gaur, klasiko bat ingo du, karbonara erara, ez? Karbonara, irugiarrakin, berez da, irugiarra, gazta, gorringoak, eta nik esango nuke esnegaina baiez, baina mirenek, esan dit, esnegaina zaiola botatzen, da, miren italiana onda da, eta mirenek esaten badu, ni isilik. Niretzako esnegaina da, nire berzioak, esnegaina dauka, eta baita barrengorri batzu botatuko izkiot, lagungarri moduan. Hola, Nabel, hauek xerratan moztu izkiazu eta bertan bota. Denak, moztuko dazkizu? Bai, lehenko hori, taldutxo bat, gero beste bat, eta xerratan. Eta ni bien bitartian, barrengorria moztuko itxot. Bueno, 20 urtea izan dira, Abel? Laro eta 18an debutatu zenun, okerrez banao? Hoxe, 20 urte ez, emeretzi 20 urte iteko, bai. Bai, emeretzi urte pasak, emeretzi urte eta 3 hilabete, 4 hilabete inguru urtan, bai. Urte asko, bai. Laro eta 18an nun debuta? Tolosan. Tolosan, bai. Inauteritan, o...? Inauteritan izan duzen, bai. Eta gaina, nik ere... Leitzarrak ikasketak eta asko Tolosan egiten genuen zen, nire kasun horixe institutoan, eta Tolosan jokatzea kasik esan liteke etxean debutatzea bezala zela, ez? Eta ordan zen bazen itxun, 19 bat urtero? Bai, 19 urte, 20 urte ikia izan nintzen. Sinatu nuen 18 urtekin debuta itxeko, baina eskutako arazo batzuengatik urte bete beranduago debutatu nuen. Bai, hor arazo desiente izan du nituen, eta baina, debutatu nuen behitzat. Eta adin hortan nun gustorago. Frontoian jolasten, ero kampuan inauteritan, parrandan? Bietan, dudik egabe. Bietan gozatzen gainea. Azkenen, adin hortan normalena eta gauzik logikona juerga itea, ez? Eta juergaz disfrutatzea, baina, orduan egi esan, daukezon ilusio hori 20 urtetan, eta gero mantentzen dozo, urtetan zehar. Baina 20 urtetako ilusio hori eta aldageletan txikitatik ikusi dituzon izarroiekin egotxea, eta ze esango dizo, ni oroitzen naiz titin bat, ez, adibidez, burura etortzen zaitena, beti telebistan ikusi, eta aldageletara joan, eta begiratzen nion, eta nik uste bino altuagoa da, eta gauza guzti horiek eta txikitatik mirestu dituzola, ez, eta hoien ondoan... Aldagelan egote hori berezi izan behar da, ez? Hoi da, oso polite da. Zeinekin nintzen nun debuta, partidotaz goratzen zera? Bai, oroitzen naiz, eskuz banaka jokatu nuen. Banaka, normalean binaka izaten dira, ez? Ez, ala izaten da, bai, baina, orduan suertatu zen eskuz banakako, bigarren mailako eskuz banakako hausu hurbiltzegoan, eta azkeneko entrenamendu guztiak, debut aurreko entrenamendu guztiak eskuz banaka initun, eta nere lagun, amezketako nere lagun eneko Galartzaren aurka inun debuta, bai. Eta emaitza? Hemen zortzita 13 uste dut. Baina nau seguro, Oroitzen naizena da, nere kuadrilako bat, egoskortu zela, puro errebartzuela eta puru bat errebartzuela debuteko zerbait berezia zelako, eta partido erdia bakarrik ikusi zula. Partido erdirako mareatu zen, eta kabo, areketzunez debuta eta ezer ikusi. Hortaz ere oroitzen naiz, bai. Xelebria. Orduan erretzen zen. Bai, orduan erretzen zen, da... Erre, eta edan, eta edan da dena. Bueno, hori guk ezautu, 20 urtean, zuk nabaretuko zenuen. Pelota jolasteko era ere aldatu da. Bai. Lehen gaur egun, lehen botian jolasten zan gehiago, eta ikuste dituzu partiduak, zuk esaten, euginak eta belokinak eta orduan airez gutxi. Bueno, sartzen zian, eugi neko sartzen zan, baina bestela beti, botian zan gehien bat, ez? Bai, orduan botera jokatzen zen gehien bat. Pilotaria bera, nik uste urtetan zehar gutxi aldatu dela, afizio hori, ilusio hori eta ez da aldatu, bino ingurukoa den guztia bai aldatu da, esan edizot medioak aldatu die. Baina nik uste hori ez bakarrik pilotan, gauza guztietan, ez? Esan edizotena da, pilota bera aldatu da, orain azkarragoa da lurrean, eskuetako takoak ni oroitzen naiz, orduan tako klase bat bakarri zegoen eskuetan jartzeko. Orain badituzu 80 klase, nahi baldin baduzu gogorragoak, bigunagoak, platera hona ateatzen bada, hau ongi puskatu dudalako da. Hombre, noski, Dena neurrian, berdinak ondo moztuta, eta...
Esaten izuna zen, medioak asko aldatu diela. Orduan eskutako mina baldin bazinun, igual hilabete bat ematen zenuen igual jokatu gabe. Gaur egun eskutako min bat, fisioterapia hori dena asko abantzatu da, ez? Eta igual 2-3 astetara ja jokatzen zaude, ez? Alde hortatik hobekuntza nabaria. Onera izan da. Nabaria, bai, nabaria izan du da. Pilotaria bera ni hori naiz, debuta egin eta entrenamenduak eta jendeak oso gogor entrenatzen zuen eta zaila zen pilotari izatea. Baina inguruko guztia, mejoratzen nahi da eta progresatzen nahi da, ez? Eta hori beti albiste ona da. Hor, telebista behar nik uste zer ikusia izan zuela, ez? Telebista orduan azizian partiduak emititzen eta horrek lagunduko zuen pelota altzatzea. Nik debuta egin aurretik jat, maiten zituzten, ja 83-84 urte inguru horretan, ja hasi zen, eta hori bultzada handia izan duzen pilotantzako, ez? Eta ordezko... Koloreak eta aldatu, eta lehen retegin da partio ikusten, eta pelota etzan ikusten askotan. Hala da. Eta gero pilota txuria jarri zuten, trakak eta denak ere Astore enpresarekin asko aldatu zen, orduko alkondarak eta oraingoak ere asko aldatu die, eta zapatilak berak ere, orain 1000 klase dituzo zapatilenak, eta hori dena beti ona da. Baina onerako izan da kontua. Bale, guk, pasta hau txaramelakoa, gaina musu handi bat hemendik, izan ziren gurekin hau edia bi neska gazte, ite dutela pasta artizaua, eta seituan egosten da, 4 minutuan egosita daukago, gero momentu batean izango da. Orduan, ningo duna aurrena, 3 gehiarra pixkat hemen gorrituko dut, gero olio hontan, barrengorriak salteatuko ditut, eta behin badaudela, berriro 3 gehiarra bertara gehitu, eta esne gaina botako ditut. Eta utziko dugu 20 minutuz hori pixkat murrizten. Eta ia dagoenean, pasta azkeneko momentuan egosiko du, eta pasta hori ez dugu ostuko. Seituan beruan botako dugu esne gain eta naste honekin, eta jatea. Eta listo, eta jatea. Ez dugu, zer gehiago. Eta jan, kirola itxeko, jan egin behar da. Bai. Kirolerako eta denerako. Eta denerako, baina, kirolean zaindu egin behar da. Zu izan zehalan zaintzekoa janakin eta... Bai, orokorrean nik esango nuke, kasik euneko dela zaintzekoa, eta... Bai, aspaldiranik gainera, jendea begiratzen zion zer jan, zer ez jan. Ez zaindu... Nola esango nizuke, euneko eunean, gaur hau jan behar dut, horren beste hori ez da gutxiagorik ere. Baina bai gutxi gora bera, ze esango dizu, refreskoa galik eta gutxien edan, ogiare gauze harra da, baina ez abusatu, adibidez. Neurria, beti bezala, denia bezala neurria. Nik uste, gaina, etxeko aiateko aukera baldin badozo, orokorren nik uste, Euskal Herrin osasuntzu jaten dula, barazkizaleka eta aragiare gustatzen zaio, eta hoxe ez, normal jan, baina boleria eta gauza horiekin inongo abusorik egin gabe. Horreri bai. Nik uste kirolean ez denen dela importantea ez, orokorrean. Eta hombre, badaude egia da kirol batzuk, pixua ja, txirrindularia, gero ez dala berdina horre maldan gora, 2 kilo gehiagokin jun, ero 2 kilo gutxiagokin. Zuek askenean frontoian, moldatzeza gutxio dela. Bai, ez berdina da, ez nik uste gaina naiz lasterka, naiz kirola, orduan eta kilo gutxio askotan gero eta hobekigo izaten dela, ez? Baina pilotan ez da horrela. Ez da horrela, pixu bat behar da. Ni hori, goratzen naiz, Hernanin bizinitzen itzeiten asko, Oier, nola da zan abizena? Oier Mendizabal. Mendizabalekin, eta berak esaten zian, nik pelota pilotai pixu bat behar du, baina gero harin ibili behar naiz, orduan, fisiko asko entrenamatzen badu fondua, argaldu iten naiz. Eta orduan indarri pegadaik ez dauket, eta horri biltzen zala, hauxe puntua bilatzen, ez? Azkenean ikuste kirol guzti bere ekilibrioa behar duela. Pilotak ere bere ekilibrioa badu. Gaina, estudiatuta dago, zuk zerbait jotzen duzunean, adibidez pilota bezala, edo askotan ikusten da erdera lanzamiento de peso esaten dena, ez? Objetu bat bota behar duzunean, pisua behar duzu. Azkenen txoke bat bezala egiten duzu eta pisu bat behar duzu. Beraz, kirol bakoitzak bere ekilibrioa dauka eta bere elikadura dauka. Eta horre, atzelariak normalian gehienak usten diak kriston kankaioa direla. Bat 80tik gorakoak denak, eta bat 80 eta bat baino gehiago. Bai, orokorrean badira pilotari bat edo besta, Aitor Mendizabal, eta beste bakarren bat, igual metro largoitik baino gutxiago dutenak, baino gehienak behintzat, metro largoitik gorakoak edo behintzat altura desente duen kirolari. Eta
generazio berria zer esanik ez. Generazio berria, ja, metro eta 80 kasik txikienak dauzka, ez? Baina eta harinak. Tarinak, bai. Ez da, hori atleta direla, ez? Bai. Hori beti, atletana zutaz esaten zen beti, ez? Agian ezinela beste atzelari batzue bezain jotzailea, baina Abel Barriola aurrian, anatzean, behatzean zegoen, bapatian 3an zegoen, gero zabalian, eta horta bai zantzaulan fisikoki zuen fuertea hori zan, ez? Agian. Bai, nik uste bai, ez. Beti bakoitzak bere jokatzeko modu dauke. Nerea personalki zen hankaz jokatzea esaten den bezala, ez? Hankaz, bai, hori da. Aurrera mugitu, atzera joan, onera ezkerrera joan, eta kantxa kubritu, eta gauza guzti horiek, ez? Eta saiatu pelota gutxi fallatzen, bi eskuak berdin landu, posible bada, eta holaxe, ez? Gero beste batzu dira, jotzaileak, eta hori. Azkenean behintzat, modu batera do bestera, bakoitza egiten do aldun errendimenturik handien atera. Hori aurrelari bati baino gehiago entzu zaio, atzelaritas da izan da zeinekin guztua, da Barriolakin. Arekin, hola, nesbazinen batea iristen, atzera behitu, eta dagoeneko hemen, hemen, utzeka ebitu, eta berarri atzian da. Ez, orduan ere denetik izaten zen. Partidu onak, txarrak eta... Baina orokorrean, posi. Bai, pozik ez, zema oso partida pozik. izan, uste zuen webgunean horre azpikoan sartzen mazara, zema sortziron, zazpirun da piku olako bat, mordazka daude? Bai. Epa. Partidu gehiago gutxo jokatu bino, gustatzen zaizunaz bizializatea, privilegio hutsa da, eta gauza oso polita da, ez da erresa kirola, azkenean edozin kirol dela, profesional mailan azkenean, eta kirol guztia nik gu beti ez da, goi mailako kirola osasuntsua ez da. Bai, hori da. Osasuntsua ez da, azkenean, zuek jakin zu inor baino gehiotan eskuetatik izaten zuen arazoa, gero. Ni Imanol Agirrekin oin harremana badaukat, hilean pare bat aldi zeu berakin noten ez, eta inez, mendiko lasterketetan debiltzen da, eta hori, eta hotza iten badu, hor da, mendian da, erraitzak eta mendina, hori, hotza iten badu, Imanol ez da, eskuetatik asko sufritzen du, eskuak izoztu eta euskala beti, eta azkenian, eskuetako zuen kirola daukenez, zan dezagun eskua sufritua asko sufritzen dute, ez? Bere alde honak eta txarra ditutenak bezala xe. Ni beti izan da, nire seme alabako kirol bat aukeratzekotan nik ezen pelotari. Iruditzen zait, kompletu dala, ze gorputz guztia lantzen duzu. Eta azkenia, eta etxian loitezu beti. Bai, hoi egie da. Hori gauza handia, gaur egun, goi mailako kirolean, Euskal Herri mailan, nik uste du izango da kirol bakarra, ondo, ez da irzugak zen bat irazten da, gehiago gutxio, baina bizitzeko moduan, eta etxian loin da. Ez duzula jun behar ez daki nolainoko bidaiak, eta... Askotan ez gara huartugu hortaz, baina egia da, azkenen eguneroko gauza bat baldin bada, ez zara konstiente ze privilegio den egunero etxera joan alizatea lotara, ez? Baina egia da, beste kirolekin konparatuz, futbolarekin edo beste edozin kirolakin, askotan kanpon egiten diela, ez? Hori bai, gero urte guztien ez zaitek elitzen, zuek oporra no zaitzaitu zuen. Guain badaude oporrak, nik erretiro hartu eta justo oporra Ez, lehen gurten hasi ziren, oporra jartzen, ekaineko lehenengo 2 astek, oporrak, eta orduan pilota profesionalak gelditu iten da, eta hori, eta 2 aste hotxe badaude bino orokorren beti izan du da 12 hilabeteak. Baina, zuek zaite pixa sukaldaria moduan. Sukaldariak udaran topera lan iten du. Zuek udaran zenba partido badaude hor batzut, ez pilotari guztik, baina lan pixka goi mailako, kaimar bat, irukoa bere garaian, titin batek, hilabetean zenba partido jolazten zaitu. Asko. Bai, oain ja hori aldatu da pixko bat, oain ez da lehen bezin beste partidu jokatzen, oain dela... Zesango dizut, oain dela 10 urte arte partidu pilo bat eta asko jokatzen ziren, oain udaran asko jokatzen die, baino lehen bezin beste ez. Baino egia da, zuk esan duzun bezala, sukaldarik bezala xe, pilotarintzako ere, festa dela, jaialdiak ez zer, eta denetan... Eta hori bukatzen denen, txapelketak azten die, naiz lauterdikoa, binakakoa eta eskuz banakakoa. Eta horietan ez badoz ongi jokatzen, udaran ez zaituzte deitzen, beraz. Beti urte guztian, maila bat hartu eta hor mantendu din behar, ez? Ez dala beste kirolatzu, pretemporada, esaten dala ez, gelditu, eta ero pixa berri hasi, ez zuek. Iten die, pretemporadak pilotan, Baina beti aktibo zaudela. Baina beti aktibo zaudela. Hori da, bai. Iten die, txapelketa prestatze hori, eta pretemporada hori egiten die, baina beti asteburuan partidu ematokatzen zaizo, edo hola izaten da.
Bueno, ni arkin, hau hemen txe, Hau deusik gabe. zer egiteko? Oin, ikasi. Begiratu eta... Bueno, ni pixat azalduko zein dudan hemen, esne gaina gehitu dut hemen, baina ez dut dena gehitu. Hemen utzi dut, eren bat ero holan, laurden bat gutxi gora bera, eta hau gorringo, hemen 3 gorringo dauzkat, eta 3 gorringo bekin naztuko dut, eta ero hau bukaeran gehituko dio. Behin, naztu unean, hau oin murrizten utziko hemen 20 bat minutu, behin hau murriztu denean, pasta ja egosiko dugu, dena naztuko dugu, eta bukaeran gorringoa gehituko dizkio. Eta denbora guzti hortan, eukitu duzu, ura irakiten. Bueno, bai, gero azkar eukiteko, momentu batian sartu eta egiteko, behin inda daukagula. Baina, bestela, jarri behar dugunean da listo, ez da zetan. Vale. Eta bada holan, jakiren bat erolan abelek jaten zuena, partidu baino lehenago erolan bakuzu zerbait holan gogokoa, Nik pertsonalki beti partidu aurretik arroza eta oliaskoa edo pasta eta oliaskoa beti. Bai, eta nik uste gaina beste pilotarikin ere itzein izan dut eta askok behintzat hori jaten du. Normalean ordu desente lehenago, partidua baino ordu desente lehenago digestioa eta ongi eginak izateko. Eta bai, eta normalean behintzat hori, aurreko gauean ere askotan pasta edo arroz pixka bat ere bai, eta gutxi gora bera hori. Eta noz nahi jolastia, arratzaldeko partidak o ostiral gauetakoak? Bueno, ez pentsa, arratsaldetan gustora, baina gauetan ere zalea naiz, jokatzeko, bai, gauetan ere... Inoiz hor, lusatuko zen, agian aurreneko partida zuena estelarra erdikoa, ez? Aurrenekoa lusatu, eta... Bai, eta tokatzen mazaizo Errioxa alden, edo holako zerbait, etxera iristerako berandu. Gaina ni oso takoak entzen eta oso lasaia naiz, behin lana eginta patxadan lasai egoten naiz, eta beti partio bukatu eta ordu terdira goendikena nago dutxatu dabe. Eta takoa jartzen zen denbora? Bueno, ordu terdi, ordu eta 3 laurden, holako hori bat jatakoa jartzen bakarrik. Jartzen bakarrik. Ta kentzen, beste batzuek rau kentzen dituzte, bino, gero txukun xamar kendu nahi badituzo, 3 ordu laurden, holako bat kentzen bai. Bai, kontutan hartu, eskuan jartzen duzula takoak, eta gero behatz bakoitza lotu iten duzure bai. Behatz bakoitzan hemen, gero hemen, beste batzuk hemen ere, gaur egun hemen ere behatz puntak ere zaintzen dira ez austeko, jartzen da nolabaiteko babes bat ere bai jartzen da, eta azkenan denbora joaten da bai. Izketan ere bai, Hoi esan behar nizun, zuekan mikron bat sartze hongo, egun ematen olako aldagela batean dago aitzia eta, hau mundua konpontuko da. Hobe sartzea. Bueno, utzi guzue hoxe hau, beste 10 minutu lan pixka bat gorputza hartzen, eta behin pasadeienean, hoxe, 5 minutu pasadeienean torriko gara pasta egostea, Osongi. eta gero dena naztu, eta ingo dugu bukaran gazta gainetik bota, eta labian sartuko lan gorritzen, eta aurrenekoa. Eta gero eskupet hartu eta izia jongardu. Hoi da, dontxo bile. Bai, ontxotan be, aurten gutxi. Bai, urte oso txarra izan du da, bai. Lehorra. Gure zonalde mitza, bai, uda oso lehorra izan du da, eta, bueno, ibakizo, bere humedadea behar du, eta ez oso, ematen zun, golpetxo bat eman bertzula, hola, zirudien atera naizula, baina bere ala gelditu zen, eta triste, aurten. Triste, biltzen dutena triste, eta jaten eta prestatzen txugunak, areta gehiago, pentsa. Baina, bueno, da hona da. Bueno, honek hartu digu gorputza, gehiago ez dut utziko murrizten. Egizan nien naiz oso, beti esne gainekin nien naiz zalia, nik pasta garbila jaten dut. Baina gogoan neukan nola nahiteko. Ni zalea naiz, nahi gozoa eta hola ikeragarri gustatzen zei. Bai. Gaur, izango du, gozoa eta gazie eta dena. Gatza eta pasta egosteko beti ondo irakiten egon behar da pasta, Ero ura, parkatu. Hau, mandik iztai, bueno. Ongira egiten 4 minutu esan duzu, Nik uste dut, bai, txaramelakoa daukaten hona da, 3-4 minutuan egiten dela pasta. Oso askarra egiten da, oso ondo. Eta ekologikoa, ikusi du. Bai, eta gaina piper txorizeroarekin egin dago. Orduan, ez da, probatuko du. Jengibrana beraiena probatu izan dugu hemen, eta piper txorizeroan ez dakit nolakoan. Hartu nien azkenengoan, da esan nien, bueno, a ber, ze asokan da Durangon izaten dira puestu da daukatea, egoten dira batzutan, eta, bueno, a ber, ze moduzko ateatzen da, esango dituen, ze moduzko da. Eta hau, alde batetik, hau bestetik, honek irekin aldi bat, bueno. Eta, barri bat, gero zer inbarzu. Ez dakit. Pelota munduan jarraitzeko asmorik ero lan? Modu batera do bestera ziur baietz, ez? Gertatzen dena da,
profesionalki edo ekonomikoki pilotaz bizializatea zaila dela, ez? Eta ez dut pentsatzen etorkizunean, nola esango nituke, aspektu horretan pilotakin relazionatuta egongo naizenik, beste zerbaitetan lan egin beharko dut, denak bezalaxe, baina pilotakin relazionatu egongo naizela ziur. Afizio ikara handia da, eta pilota eskolaren batean, edo modu batera edo bestera lotuta seguro jarrituko dudala. Zer noiz hasi zinen? Txikitan ja pelotan, ero pixka denetik iten zuen horietako zinen? Ez, denetik iten zuen. Herri txikitan bezala, lehitzen, nire kuadrilekoa, launak, denak futbolen iten ginen, futbolen, txirrindularitza, saskibaloian, dantzan, denetik iten ginen, ez, pilotan, eta, bueno, batzu... Eta pilota zaiti aukeratu zen, hortan hona zinelako, dantza baino bia, o... Gustoko nulako, bai, oso gustoko, oso txikitatik gaina, normala zen, pentsatzen dut beste bezalaxe, pilota poltsikoan hartuta frontoira joatera, edo herriko plazara joatea, eta orduan lagunak ere, orduan sortu zen pilota eskola, leitzan ere bai, eta launek ere joaten zien, eta horrek ere asko launtzen do, ez, zure kuadrilakoak, eta launek ere zalek zien, eta haikutzin zuen, futbolakin jarraitu zuen batzuk, beste batzuk juerga gustatzen zitzioan, nahi bezalaxe, baina utzin zuen pilota, eta beste batzuk kirolen seitu ginen. Eta beti atzien jolazten, zu atzelaria izan da, neko aurrian ben, neko ondo moldatzen da pelotari bazara, ez? Bai, atzelari bezala hasi nintzen, orduan garai hartan izaten zen, txikia aurrean, eta altua atzean, holaxe izaten zen, eta txikitatik nahiko, adinerako nahiko altua izaten nintzen, eta orduan ia beti atzen jokatzen nun. Eta gero, bai izan du nituen urte pare bat aurrelari bezala jokatu nunak, baino atzen hobekiago moldatzen nintzen, eta bai txikitan, pilotara aimarrekin jokatzen nun txikitan ere bai ni atzelari bezala, larraiakin, eta orduko beste aurrelari batzuekin, ez, bai. Baina hori, zu bazinan, ze normalen beti atzelariak izaten zian, banakakoan, beti ematea, eta, zukarra, zure jokaldiak egiten zenituen, ez? Iparetak eta dejadak, eta, ondo moldatzen zinela. Bai, batzutan asoziatzen da gaizki, nire ustez, atzelaria eman. Bakarrik, eman. Hori ez da, hola, ez? Pilota hori bino asko zaberatsagoa da, eta atzelarik denak ere hori bino gauz gehiago egiten ditu, ez? Eta bai egia da neri txikitetiken lauterdian jokatzea eta hori asko gustatu zaitela. Eta pilota goxoarekin, izaten da pilota biguna dena, eskuetan minik ematen ez duna, eta arekin jokatzea eta beti asko gustatu zaitez. Eta hori ona da, ze jokaldi asko ikasten dituzo, jadak bi pareta gaire sartzea eta bat eta beste, eta bai, holaxe izan du da. Hori udaran pelotako xoekin jolasteko duzu, ez? Horren beste partida jolasteko, baita harri pusketa bila bezala gozatzen. Bai, berdin. Ni beti uste nuen, udaran horren beste partida jolasteko beti goxua hauak, ero eta... Udara atsegineko izaten da, pilotan jokatzeko, bero gehiago egiten do, eta eskuak ere erraxago berotzen dituzo. Negua alde hortatik gorragoa da, exigentegoa da. Ze eskua berotzea gehiago kostatzen zaizo, min hartzea erraxagoa da, eskutan min hartzea, eta udan alderantziz, temperature hobea da, eskuak izerditan ere azkarrago aztentza, eskuak ere hobekio berotzea dituzo, eta normalean, eskutako min gutxi izaten da udan negun bino. Baina pilota berdin-berdina da. Bai. Hasta potro batzu zaite, Landuko izo? Lasai. Oin pixkat, urak endu, eta etxian, gero egin behar bagenun hau, ondo egon zan, ostutzia. Baina gu zeituan jan barretugun ez? Ostutzia zetako mosteko gure egozketa hau, gehiegi egoziko litzaiguke bestela. Orduan, ingo dana. Nik uste dut, espada denak ez dakite, errein naizen guen, Aitorre beti izati, ez erretzen ala! Gaurkoan errein naiz pixka. Orain ingo diguna da, gehitu, ona. Gure, karbonara faltzu hau, mirenen esanetan. Eta orain, nahaztu pixka. Hau, itzalduta haukat ez? Eta bukaera... hori, Ez ni saltza hori esaten. Bai, gorringoa botatzea, eta honek ematen dio punto krematsu gozo bat, eta xo eratuko da. Eta gero bota berri dana da, bukatzeko piperra utza testio bota. Ez zen guztu da. Usai elegantea dauke bintzat. Bai, oso goxoa. Astuna da, holan karbonara goxua da, baina pixka jateko da. Ez da holan asko jatekoa. Hau
bete egiten du. Azkenean, esne gaina dauzkaten olako platerak eta oso pisutsu bete egiten du, diela. pisutsu die, bai. Baina horren goxoak die... Baina partidu ondoren hobeto. Bai. Horrengo egunean, rekuperatzeko, eta... Lehen esan duna, gauza guzti bezala abusature ez dela inbehar, ez? Hoixe da. Partidu ondoren egindako egiten dan festan, ez? Hori behiten da, final bat egoten danean, normalen zahardotegi bat hartzen da, horan ze kuadria bajoa batzen zaite. Bai, edo herrin bertan, ez? Gehien bat hoixe, partida ondoren, ospatzeko, ez? Azkena finala irabazi du ez irabazi ospatzeko... Eta gaina da, irabazi zein ez irabazi. Bai, hombre, galtzen baldin badozo... Juni barra, Bai, disgusto handie eta... Ez, joan gustora ikentza, ez? Azken zure konfiantzako jendea da. Baina disgusto eramaten dozola. Bakiu denak gauze asko zokerragoak badaudela, ez? Baina momentu hortan pasatu iteken gauzik okerrena finala galtzea da, ez? Ta disgusto eramaten dozo, baina eskertu ikaragarri ikendare, bai. Zure launak aneotea eta haizu, asko jai hartzen du urrengo unen lana ion gabe, zurekin oteagatik, eta irudioik beti gelditzen die zure burun. Baiz, finalak mordoska jolastu dituena eta irabazi ez, hori horren tituloa badukazu, ez? Bai. Zematean finaleta iritsi zehazu, iritsi? 11 finaleta iritsi naiz, bai, eta 3 irabazi, 3 irabazi eta beste galdu. Bai. Eta, zure kuadria dugu esango zuen? Irabaztak, bai. Ni ez neto horregurrun urtean, ja. Ez. Haik irabazi do galdu beti hor daude. Finalean, a ber, maila hortan finale iristea ja gauza handia. Bai. Hori ja nik uste dutela, finale irazteakin posik. Hombre, gero irabaztea jomertu, beti azkenean kirolari orokorrean egunen entrenatzen du hortago, irabazteko. Bai. Eta behin hortza dela nahi dozu irabazi. Eta irabaztea ezten guztia, iduitzen zaizo, desgrazi bat dela. Gero denborakin hartzen za, ez dela hola. Baina momentua mentzat... Momentu hartan, eta hurrengo aste osoan, da... Hoi pilotan eta beste kirol guzitan nik uste. Bai. Bueno, labia berua daukago, eta gorritzea izango da bakarrik. Honek 5 minutuan gorrituko da, eta listo. Saia dagoena hemen. Osoa. Arra. Mira. Honekin, lau lagunentzako, honek uste badagoena hemen. Zer, hau... Horren beste bai. Tamaina nara, Segun zer lau die. Zein da, apraizero hau da, undi, ez? Altunetako... Apraizek 2 metro ditu, Alexisek. 2 metroko mutile da, bai. Gaina hori ere, ja utzi berria. Bai, guantxe utzi berria da, bai. Bai, harrek ere urte asko pilotan, eta izanen da urte askoan zehar pilotarririk altuena, seguraski. Gero pello zegoan, pello eulate, harek 1,89 zitu noski, eta bai. Eulate denbora gutxi, ez? Harek irazi zuen Irujokin binakakoa, eta gero... Ez, gero Irujokin eta Xalakin ere irabazi zuen. Eta Xalakin, hori da. 2 txapel irabazi zituen. 2 txapel, baina gero neko... Ez, pasatzen dena da, aztu iten gala askotan denak ere bino ez, pello ondu zen 32 urte arte edo, olako 33 urte arte edo ondu zen, bai, pilotan jokatzen. Pilota bada kirol bat, esan dezo, helduak, kirolari, baina ia 40 urtera arte, jolasten ibiltzen dien pelotari, eta mapikura arte desente goten dira, Ez asko, ez pentsaz igor, ez? Ni guain utziko dut, eta Aimar geldituko da, zarrena bezala, eta Aimarren ondoren, Juan min hartuta dau, Aitor Zubietaren min hartuta dau, Oinatz izanen da hurrengoa, eta Oinatzeko 32 urte ditu. Bai, eta hortik aurrea, bakarren bat azten zait, seguro, biden bakarren bat utzi do, baina beste uzik 22, 23... Baina zer, oin goiz azten dira, goizago debutatzen dute? Bueno, pixko bat filosofia aldatu inda enpresana, ez? Oan iten duena da, goiz debutatu arazi, eta ikusten baduela 5 urtetan, ez dutela lehen mailako maila ematen edo, askotan ez diete kontratori renovatzen, ez hori pena da, baina hola funtzionatzen nahi da, gaur egun pilota. Bueno, gugo ino probatu. Bai. Hau, ez dugu sekreturik, Hau... Bai, kasik dena nik indo gainea, eta, bueno, ez zo... Irudiarra dago, ematen dion puntua holan ondo moztuta da. Sekuletzat atera ondo platerrau da, etorri beharrona, Oso ona. Oso. Nahi gehiena gustatzen zaitena, gazta xigortu, osea, gazta
laben sartu, Bai. eta gelditzen den testure hori. Oso ona. urtzen Dena ona, danean, baina- bai, horrek ematen diola berezitasun bat, puntu bat. Oso gozu da. Baina, esaten izuna, ez da asko jatekoa. Bueno, segun, eske... Razio txiki, hori da. Hombre, partidua 22-21 bukatu da. 8 pilotaka da. Orduan bai. Hau bino beha zer. Baina hau bakar, hau dena jan behar. Ez, dena bezala, bere neurrinta eta oso goxoa da. Bueno, eta zure afizion arten, Abel, bakit nik eiza eta gustatzen zaizula, eta oia gorretan da ibiltzen zela, eta esan, oia horrak, ekarri bari ziot. Bai, sorpresa, eramandu gaina, ez, esan diozonen, oia horrak, eta, bai, bakoitze bere afizioak ditu, bere pasioak ditu kako txartan, eta nire bigizan du die pilota eta mendia. Bai, baina pelotarien artean orokorrean, gehienekin, entzute jozu irratien da entrevista eta danak, eta gero, ze guzti, entramentuan hunda, mendian. Zenbat, mendian ibili, o mendian korrika, o eizean, ero asko ibiltzen zate, orokorrean pelotarik? Bai, bueno, ez pentsa, alde hortatik, azkenen prestakuntza gehiena atletismotik dator. Bai. Atletismoko kopiada izaten da, edo kako txartean nolabait esatearren, ez? Eta goinko, gaztek, mendire edaten dira, baina nik uste gu bezala xa afizioz, ez entrenamentun parte bezala. Joaten da, jendea mendira laster gaitea, eta hoi bino sano goik ez da, mendira joan, eta hango arnasa hartu, eta hori oso da, ez? Baina normalean banatzen dira, entrenamendua, eta gero mendiko plazerra edo... Eta gimnasioa eta be asko, bai, ez? Gaur egun gimnasioa eta bai. asko. Gimnasioa bai, eta gero azkenen pilota desplazamentuk di asko, eta desplazamentu horiek eta desente entrenatzen diez, lasterka, eta denetik izaten da, mendian ere bai, lasterka, eta... Eta aste hartzea pelota ikutzen zuen? Bai. Normalean, azten 2 egunetan, ukitzen du pilota gogorra, eta gero beste egunen bat izaten da, eskuak egiteko, xoabe, tako gutxi jarri, eta eskuak gogortzeko, bitik bira, 3tik 3, edo lagun batekin pilota goxo hartu, eta palizatxo bat hartu pilota goxoarekin, eta bai. Zeinekin hartzen guztua biltzen zaizu, jolasten? Ni gustorana kuadrileko Iñakikin eta Iban eta mutila hauekin, ez? Oso ongi jokatzen du pilotan, eta beti lagun artea eta bakizu. Lagun arten beti katxondeoare gehiago izaten da. Ja, katxondeoa bai, baina beti irabaztea, ez? Bai, baina haik ere bai,